Bueno, bai, ditzu bat zaizuea, xingogea gaudenekin. Bai, guantxe konektatu zaten entzako, goatu mikroak itzaltzea, bale? Gero denei ez, ba, guizketan egin bitartien, bata besteak ez tapatzeko, bale? Bidaldu genizuen mezuan jartze genuen bezala, gero bengo deukiko deu tarte bat, elkarrekin aitzeko. Bale, batxatan bitartez eta zuen zalantzak jasotzeko, asko gaude, 50 bat inguru zinaten izena eman da. Ordu naiz ta danak ez apuntatu, ba, osea, igual oantxe danak etzate konektatu, baina bueno, jende asko gea eta hola ingo dugu, bai? Jungo gea saioa aurrea eramaten, eta galderak edo balin baituzue, ba, lasai bota txatetik, ze, bueno, badakagu hemen lankide bat, Monika jasotzen nahi da galderak eta jungo gea erantzuten, eta bukaeran ere izango dut arte bat hortarako, bale? Bueno, ba, hasiko gea. Bai? Bueno, goatu eta zi astean gaudela, ez da, urte guztia amakigu eta zigora eta zibera, baina, bueno, ba, aste hau antolatu dugu pixkat, bueno, ba, ikusteko zertan nahian edo egiten duen lana, eta pixkat, ba, elkarrekin partekatzeko, bai? Kasu hontan, erronketan sakontzen izenazun, zuetako aurpegi batzuk ikuste ditut eta ba zuek bazinaten batzu behintzat ikasturtean zehar honen inguruan antolatuta zeon ikastaroan parte hartzeko, ez da, baina bueno, ba COVID egoerakin ba ezin izan genuen aurrera eraman, bai. Ordu bueno, ba gaur landuko deuna edo aurkeztuko deuna pixkat ikastaroarren aritik edo helburutatik dijoan, Orduan, zein da gaurko saio honen helburu nagusiena, ba, dagoeneko martxan daukagun erronka bat hartu, eta, bueno, ba, olako errepaso bat itia, edo sakontze, beste begirada sakonago batekin behidatzi, ez da? Horregatik, goatu erazte izuet, saio ontarako eskatu genizuela, bakoitzak eskure eukitzia bere erronka bat, bai? Ze jarraituko deun dinamika hain zuzen, hoxe da. Erronka bat hartu, eta pixkanaka erronka hori aztertzen jungo geha, bakoitzak beria gu gidatutako galdera batzun bitartez. Eta jungo geha aztertzen, bakoitza bere erronka, eta erronka hori, ba, oso erronka politak izango dituzu eskuartian, ba, erronka hori pixkat gehiago apaintzen, o pixkat gehiago beste hausnarketa bat iten erronka horren inguruan, bai? Naiz eta bakoitzak bere erronka euki, erronka guzti gutxi gora bera prozesu antzekoa jarraitze bonez, ba, iruditze zaigu erreixa ingo zaigula prozesu hortan gidatzea, bai? Eta bazpare, goatu arazte izuet, deialdien jargen duen bezala, gaurko saioa euskeraz dala, bale? Ala ere, naiztanik euskeraz itzengo deten, eta aurkezpena euskeraz da hon, baten bat gero galderakiteko garaian, edo txatian parte hartzeko garaian, erosogo baldin badago, beste hizkuntza baten erdenaz, ba lasai parte hartu erderaz, horrek ez dauka, bale, baina behintzat kontutan edukitzeko nik euskeraz ingoetela eta aurkezpena ere euskeraz daukaguna. Bai? Bale, ordun, beste hortxe daukazue, ba saio hau prestatzen aitu gean pertsonak, bai? Gaur batzuk bistan azalduko gea, kamera aurrian, bai? Naiz ta oso ohituta ez gauden, baina bueno, kamera aurrian azalduko gea. Eta beste batzuk, ba itzaleako lana ingo guzta, baina bueno, azkenian gu lauok prestatutako lan bat izan da, osa que, bueno, ba, espero deun, bueno, ba, baliagarri izatea, eta bukaeran, ba, bueno, orain gaudena, baina beste begirada diferente batekin edukitzia gure erronketan, bai? Naiz da gure gaurko saioa erronketan pentsatuta egon, erronka bat aztertzen pentsatuta egon, egokia iruditu zaigu, erronka hori kontestu bat ematea, bai? Ba, badaolako, bueno, ba, ikastetxetan bisitak eta ite ditugunean, badakaulako iruipen bat, eta zi eredua martxan jartzea dela, erronkak martxan jartzea. Eta orduan, erronkak martxan jartzea ditugunean, bai, iruditzen zaigu horrekin, eredua badaukaula eta eredua implantatuta daula, bai? Eta azkeneko bi urtetan bereziki zabaldu nahi duen mezua da, eta zi eta erronkak ez dala berdina. Bai? Erronkak dira bide bat, tresna bat, baino eta zi eredua beste ikuspegi zabalago bat dauka. Bai? Ordun hortan bai insistitu nahi duen. Eta zi eredua
Azkenean da, ikaskuntza irakaskuntza ulertzeko beste modu bat. Eta beste modu hori aurrea eramateko edo gauzatzeko edo gure ikasleetan islatzeko, ba, dauzkau erronkak, erronkak dira, hoxe guk erabiltzen deguna, bai? Baino begirada aldatzen ez badegu eta ikaskuntza prozesua beste era batea ulertzen ez badegu eta leno unitate didaktikoak genitun lekun, orain erronkak jartzen bali maitugu, baino gure irakasle rola ez bada aldatu, gure ebaluatzeko ikuspegia aldatu ez bada, bueno, ba gugur, lortu nahi duen inpaktua ikasletan ez teu lortuko. Ez da, orduan, bai, bueno, ba, gaur lanengo deula, erronketan dala guk erabiltzen deun tresna edo bidea, eta zi martxan jartzeko gelan, ez? Nolabait ikasleen gana iristen da eta zi erronken bitartez, baino bai garbi utzi nahi deuna da, eta zi ez da jala erronkak bakarri. Bai, erronkak da, ba, gure ikuspegi hori ikasletara eramaten duna. Baina eredua zerbait zabalagoa da, bai. Eta eredua hau guztia da. Bai, zuetako gehienek pentsatzet, ondo ezautzen dezuen eskema badala, bai. Orduan, erronkak da, erdin da ona, ez da, erronketan oinarritutako elkarlaneko ikaskuntza, hor da, erdin daukagun, ereduaren erdian daukaguna, ba, pixkan motorra hori dalako, ez da, motor horrek muitu arazteula beste guztia. Baina ez badeu beste guztia aldatzen, erronka beak ez du aldatuko guk lortu nahi den impactoa, ez da? Guatu arazte izuet azkenean eredu hau, nolabait aurrea eraman deula, beste ikasle mota bat lortzeko bukaeran, ez da? Nahi deulako, ba, beste ikasle bat ez leno lortzen genuna txarra zalako, baina testu inguru aldatu inda, beharrak aldatu india, eta orduan guk lagundu behar dugu gure ikaslei beste testu inguru honta egokitzen, ezta? Eta hortako, bueno, ba, gure gelako behar izana, edo gure gelako lanaiteko modua aldatzen nahi, ezta? Orduan hor bai nahi deula kontutan eukitzia, pues, erronka horiek guk nahi deune impactua eukidezaten gure ikasletan, ba, dauzkaula beste lau, marrazkian azaltzen dian lau pilare horiek, ez da? Pues alde batetik intermodularrak izan behar dute erronka horiek aldan neurrin, eta logika daukaten neurrin, gure ikasleen lan merkatua, ba, intermodularra izangoa, esan ez? Bakoitzak zuen espezialitatean, baino badakigu erronkak ez diala gaika jungo, gero, edo moduloka jungo gero ateratzen dianean gure ikasleen lan merkatura, orduan gure erronkek ere hori islatu behar dute, ez da? Intermodularidade hori, ezta. Beste alde batetik, intermodularidade hori da honetik irakasle taldeak beste era batean lan egin behar du, bai, eta orain arte igual, edo orain dela urte batzuk arte, ikaskuntza irakaskuntza prozesuan, horren diseinuan unitatea irakaslea zan, eta orain unitatea da irakasle taldea. Irakasle taldeak diseinatu behar ditu elkarrekin ikasleen erronka horiek, zergatik, ba, ikasle, erronka horiek dialako, ikaslea ezberdin bat lortzeko bidea. Eta bide hori irakasle taldeak diseinatu behar du, ez irakasle bakoitzak bere kontutik. Bai? Gero dago, ebaluazioa. Ebaluazio ikuspegia beste bat da. Bai? Ebaluazio ikuspegia eta zin beste, ez da hoga inbeste kalifikaziotik, badakigula lortu behar deula, zenen eto ieste bukatuko, kurso bukaeran behar deu modulo bakoitzeko nota bat, ez da? Baina horrek ez digu lagunduko ikaslean bide lagun izaten prozesu guztian. Eta zik daukan ebaluazio ikuspegi horren erdigunea, hain zuzen hoxe da. Nola izango gean bide lagun gure ikasleentzako bi edo, gure kinetan dian bi edo hiru urte horita. Eta hortarako, ba, jarri behar ditugun ebaluazio beta horrekoak beste batzuk dira. Ze lortu nahi deun, nun da hon ikaslea, eta nola lagunduko jogun lortu nahi den hortara, bidea egiten. Hoi dira, beta horrekoak, bai? Eta gero beste alde batetik azkenekua, malgutasuna. Bai? Malgutasuna antolakuntzan, malgutasuna ikasleai baliabideak eskaintzeko garaian, malgutasunak aldeun herrin espaziotan, bai, eredu askoze malguagoa da daukaguna. Bai, orduan, lau pilare horiek ez baitugu lantzen, eta erronkak diseinatzen bali maitugu, leno diseinatzen unitateak diseinatzen genitun leku berdinetik, lortuko deune emaitza, bada leno lortzen genuna. Bai, hori da pixkat garbi eukitzea nahi genuen. Orduan, horrek zesan nahi du, ba, guk gaur, suposatuko deula, zuek,
erronkak eskuartian gurekin orain aztertuko dituzuen erronkak erronkatara iristeko aurretik lan batina daukazuela eta oraintxe pixkata adieraziko zeu teorian ze lan eduki beharko zenuketen inda erronka hauetara iristeko. Orduan guk suposatuko dugu lan hori inda daola. Batematek ikusten baldin badu orain kontatuko dunekin lan hori ez dagola inda, ez kezkatu, lasai, hau bide bada. Baina, bueno, ba, horreire ikusiko ditugu, hobekuntza arloak ere, pues, bakoitzak bere ikastetxean nun ditun, ezta? Ordun, hola, labur-labur esan da. Baina, gure ikuspegitik, erronka baten diseinura iritsi aurretik zelan inberdun irakasle talde batek, ezta? Ziklo baten. Ordun, alde batetik, irakasle taldeak egon bardu sendotuta, osatuta, jakin bardeu, ze irakasle talde dan, bazaki ze ziklo bazuetako batzuk izango zate administraritzakoak, beste batzuk diseinu, beste batzuk igual joskuntzakoak, baina gure ziklo hortan zein dan irakasle taldea. Ze pertsonek osatzen du irakasle taldea. Zeintzuk izango dira ikasle hoiei lagunduko hienak, bere gaitasun hoiek garatzen, bi urte hoitan. Ez da zein da izango dan irakasle taldea. Guk aholkatze dugu izan da dira irakasle talde, txiki bat, karo, txikia zer da, pues bakoitzak segun zer referentziakan, txikia izango gauza bat edo beste bat. Baina txikiakien esan nahi deguna da, ba, burua ziklo hortan, o bereziki ziklo hortan eukiko duten pertsonak. Igual puntualki beste norbait sartu daiteke, bai, baina burua nork eukiko du ziklo hortan, bai? Irakasle talde horrekin behar duen lehenengo lana zein da, gaitasunen mapa edo gaitasunen profila. Ze ikasle nahi deu bi urte hauek bukatuta geno, ze gaitasun eukiko behar ditu? Bai teknikoak eta bai zeharkakoak, guk ze ikasle nahi dugu. Bukatzen dunean gure zikloa, ze zaugarri uki behar ditu gure ikasle horrek. Teknikoak askotan, oinarrizko kurrikulumetan daude ezta, eta zeharkakoak ere badaude, baina bueno, askotan egoten dira pixkat, ez dakit disimulatuta, bueno, ez hain garbi. Vale? Baina guk irakasle talde bezala garbi uki behar dugu, noa nahi dugu gure ikasleak iristea. Danak ez dira leku berdinain itxiko, baina guk noa bideratu nahi ditugu. Horri deitzio gu gaitasun profila, bai? Eta hori, irakasle taldea garbi uki behar du. Zergatik, ba, gero bi urtetan zehar hainbat momentutan erabakiak hartu beharko ditugulako, diseinatu beharko dugulako ikaskuntza prozesu bat, eta ikaskuntza prozesu horren iparrorratzak beti leku berdinean emango gaitu, gaitasunetana. Eta zalantzak ditugunean zein, beti galdetu beharko dugu. Iten dugun honek ikaslea gaitasun horietara bideratzeu edo ez? Ez badu bideratzen, fuera. Bai? Behin gaitasunan garbi dazkaula, gaitasun horietatik ere ikusi behar dugu zeintzuk dian kritikoak, bai, ikasketa emaitzetara joaten bagara kritikoak zein dian edo klabeak edo oinarrizkoak. Hau da, gure ikasleak ez dira aterako gure ziklotik hoiek menderatu gabe. Bai, denok dakigu kurrikulumak oso zabalak diana, bai, baina kurrikulumak dira maksimotakoak esan, eta ikasle batek kurrikulum osoa beteko balu, ba, 10eko ikasle bat izango litzateke. Bale, baina irakasle talde bezala adostu beharko dugu, nundakan oinarrizko, zeintzu dian oinarrizko gaitasun horiek. Eta gure ikasleak ez diaterako oinarrizko gaitasun horiek gabe. Beste batzuk igual eukiko dituzte hobeto edo okerrago, baina batzuk denak eukiko dituzte menderatuta. Bai, horri deitzen dugu, ba, ikasketa emaitzen analisi eukitzea, kritikoak edo oinarrizkoak edo klabeak zeintzuk dian. Horita gero, ebaluazio estrategia bat pentsatu behar dugu, da zein ze betaurrekotatik lagunduko dugu gure ikasleei ikasketa emaitza horietara iristen. Ze bide ingoen, nola ebaluatuko diogu, eta goatu beti, eta ziko ikuspegia dela, evoluzionatzen laguntzeko. Ordu, nola ingo dugu evoluzio hortan bide laguntza gure ikasleentzat. Nun dauden, noa iritsi nahi deun, beraiek birian ze pauso emate dituzten, eta nola bideratuko ditugun, hori nola ingo deun, bai? Eta behin hori da, ja hasi gaitezke, guk deitzen diogun kronograma, sare kurrikularra, kiniela, askotan gure artean erabili izan dugun hitz honi, egiten, hau da, ikasketa emaitzak hartu, badakigu zein dian oinarrizkoak, badakigu gure ikasleek ze ibilbidea egiten den, bueno, ba hori egiteko, ze sortuko dugu, ze erronka sare sortuko dugu gure ikasleekin, area guk eraman nahi ditugun puntu hortara eramateko. Baita hori askotan kontatu izan dizu, ba ikasketa emaitzak hartu eta elkartzen jun, bueno, ba hauek elkarrekin doaz, hauek sekuentziak sortzen jun ere, ze ikasketa emaitza eta ze erronka jun behar duten zeintzuk baino lehenago, zeintzuk ondoren,
zeintzuk dian oinarrizko ezagutzak ematen dituztenak eta zeintzuk joten dian gero erronkak sakontzeko erronka. Ta sekuentzia hori irakasle taldeak sortzen du, ez bakoitzak bere aldetik, irakasle taldeak sortzen du, ziklo hortako irakasle taldeak. Bai? Ta behin hori indakaula, gehatzen zaiguna da, erronka bakoitza garatzea. Bai, erronka bakoitza hartu, eta erronka bakoitza garatzea. Ja badaukagu kronograma, ja badakigu ze erronka nahi ditugun, eta ze sekuentziak iningo ditugun. Ta bakoitzian ze modulok parte hartuko behar, baina hain ibardana da, erronka bakoitza diseinatu. Bai? Ta zertarako diseinatzen duen erronka bakoitza ikaslei gaitasunak lortzen laguntzeko. Bai, hori da erronkaren funtzioa. Ikaslei gaitasunak lortzea. Orduan erronka bat diseinatzen hasteganean gure iparrorratza izango dira erronka horren gaitasuna. Zertarako iten nahi erronka hori gaitasunak lortzeko. Eta diseinatzen duen bide guztiak izan beharko du gaitasun horien lortzen laguntzeko eta guri eman beharko digu ibilbide horrek erreferentziaren bat jakiteko ia gaitasun horiek lortzen nahi dan edo ez. Bai, ze erronka batzuk motxak izatean, ez batzuk luziak, ez dakit, ehun ordutako erronka baten, bidian, ez baitut jasotzen, referentzia puntuak ni jakiteko, edo irakasle taldeak hobeto esan da, jakiteko nundi joan ikasle hori eta zertan nahi dan, ibilbide hortan nik ez baldin bat referentziari jasotzen, bukaeran jakingo dut, baina, klaro, bukaeran igual ja gauza askotan errefortzu bat emateko edo gauza batzuk detektatzeko igual berandu da. Bai? Orduan, prozesua bakizu ezin den erronka batena. Hau da, oain pantailan daukazuen hau da, teknikatik daukagun oinarrizkoa nola baita esateko ez da, ba, gure betiko 11 pausu hauek, baina eskola bakoitzak erabakiko zenuten 11 pausu hauek bere hortan uztea edo agian batzuk elkartzea edo beste batzuk ba, gehiago banatzea zuentzako argigoa dalako ibilbidea bestera batea, ez du inporta exactamente 11 pauso dituzuen 8 edo 12 edo 14. Bai? Garrantzitsuna da kurpilonen atzetik dagoen prozesua. Ta prozesu hori beti berdina da. Badaukagu momentu bat ikaslea edo ikasle taldeak aktibatzeko, badaukagu momentu bat ikasle kulertzeko zein behar duten eta noa iritsi behar duten eta zergatik agian erronka egiten, ze gaitasun lortzeko, badago momentu bat nun behaiek beraien motxila betetzeuen, ez da, tresnaz betetzeuen erronka horri aurreiteko. Beste momentu bat nun behin tresnak dituztela ze aukera dauzkat, nik, ze aukera ezberdin sortze zaizkit erronka horri aurreiteko, nik dakiten horrekin ze modu ezberdinetara eman diezaioketen irtenbidea, bat aukeratu behar izaten dute, hori gauzatzen dute, eta gero ba, ebaluatzen da jarraitutako prozesua. Bai? Ba, pixkat horri jarraituz, izango da, guk egiten dugun, gukingo dugun ibilbidea gaur, bai? Ez geha jungo zehatz-mehatz, pausoz-pauso, 11 pausotan, baino bai jarraituko ditugu pixkat fase hauek, bai? Eta jungo gehaztertzen zuek eskuartian dituzuen erronka, gaine ikustet batzuk zaudetela bat baino gehiu elkarrekin, orduan imaginatzen ni, igual zeatela irakasle talde berdinekoak edo, ez da, ba, erronka berdina aztertuko dezuela, baino pixkat ibilbide hori jarraituko dugu gaur ere, taldeak martxan jarri aztertuko dugu bakoitza bere erronkan, aurkezpena eta identifikazio nola ite deun, parametroak nola zehazteitugun eta informazioa nola lortze deun, ze proposamen, bai, jungo geha hola, fasez-fase nola baitzateko, atalez ezatika, ikusten nola dan prozesua, eta zuek zuen erronkan hori nola daukazuen gauzatuta. Bale, helburua zein da, zuek zuen erronkan detektatzen jutia nundazkaun hobekuntza arloak bagero hiei eusteko. Bale, orduan lanaiteko modua izangoa, hauetako pauso bakoitza aurkeztu, pixkat helburu orokorra zein dan fase horietakoan, goatzeko denok eta denok situatzeko, eta gero galdera batzun bitartez hori jungo geha aztertzen bakoitza bere erronkan. Bai, eta sortze zaizkizuen zalantzak edo batxatian jartzen jun, gero horiek zuekin komentatu alizateko. Bai, orduan gidaritza hortanako, ba eneko itzekingo du gidaritza hori, beste lankide batekingo du gidaritza hori, eta zuek lasai zuen erronka aztertzen jun, eta sortze zaizkizuen zalantzak eta, ba, pixkat jasotzen juntxatan bitartez eta gero guk zuei erantzun alizateko. Bai? Eta gaur lortuko ezpagenu dana erantzutea, bueno, ba, lasai topatuko du bidea laguntzen juteko. Bai? Oso bire interesgarria izango, sake, animo. Eatze zaigu 11 arte, ia lortzen den nahi den bidea itea, bai?
Enekoitzekin hasiko gara ordu noain, bale? Hartu ja bakoitzak bere erronka eskure euki, hori aztertzen joteko. Hala. Va, vale. Jesús, María de José. Cosas del directo. Bai, parkatu, egunon danori, zenbat jente. Hon entzuten azue, ezta? Bai, entzuten manazue, bueno, zuekin pizka jolasteko, hor zuek zumen, dauko zue azpiko partian reakzionez. Ikusten duzue? Na reakzionez horreri mote motza zue dauko zue, edo eskua gora, edo olako beste esku bat olan. Bai? Bale, olan pizkat zuekin hartu emongot. Bestela hau da pantalla bateri begirea otia eta zuek geldi. Osa, klase magistrala, eta ez to nahi hau klase magistral bat izatia, mesedez. Bai, orduan lagundu zuen interakzio jagaz, pizkat aurrera itzen, bale? Orduan, pizkat, Nataliak esan dau, berba bat esan dau hor, gurpila aztertuko dugula zatika. Zatikanaz ni, enekoitz zatikanaz ni. Eta orduan, aproposa da, nik zatika hori, pizkat gurpila aztertzeko, bale? Orduan, pizkat, hasiko gara, pausuz-pausu pizkat diseinatu dugu, zuek erronkaz daukozu eskura daukozuen erronka hori, aztertzen juteko, bai? Lehenengo eta bat, pauso bako txian, helburuak eta segaitxik dan pauso hori importantia azalduko dugu, eta gero, jarriko duguz galdera batzuk. Zuek zuen erronka hartuko duzue, eta ia topaten duzuen galdera horren erantzuna zuen erronka horretan. Bai? Helburua hori da. Osa, zuet dauko zuen erronka hori, galdera horrekin, hobetzen jutia. Dana ondo dauko zuen, perfecto. Ai, abila sarie. Bueno, ez dagoa dudarik, eh? Baina, bueno, bale? De acuerdo? Bai? A ber, atzamarrak. Atzamarrak, ai. Hori. Bale, perfecto. Bale. Piniko nazu pantalla, mesedez? Bi. Bale. Orduan, azten gara lehenguaz, bai? Hor urdinean ipinidot, taldiak martxan jarri, ez da? Jarri eta aktibatu, ez da? Danok egin duguna da, hasieran hasi garenean, eta gauzarik eta errezena eta geizen barneratu duguna, izan da taldiak egin, ez da? Taldia zelan egiten dizen, dinamika diferentia eta goz, kolorena,
belbinena, adana, bai, ikastaro desberdinetan basaldu duguzenak, hori ipini dugu, baina horretan bakarrik ez gara gelditzu bihar. Gelditzu bihar garina be bai, segaitik etxen dugun taldiak, ez da? Batez be, etxen duguna da, testu inguru kolaboratibua sortzen dugu. Etxen dugu, testu inguru kolaboratibua sortu, bai, ikusten duzue hor, ez da, helburu nagusiak, ez da? Hemen goizan, ustot ikusiko duzuela, bai, testu inguru kolaboratibua sortu, eta hori hasiera hasieran etxen dugu, bai? Eta horretik, por ejemplo, taldia mantentzen badoguz, indartuen behar dugu testu inguru kolaboratibua, bai? Ez badoguz mantentzen, ba sortu beharko dugu be bai, talde barrezatzen dugunean, testu inguru kolaboratibori, bai? Bigarrena, ikaskuntza prozesu bat jarri, ez da? Azkanean, erronka bat, Nataliak esan da den modura, erronka da, ikaskuntza prozesu bat, izan lehikena, bide bat, da? Bale? Eta martxan ipintzen dugu, bai? Beste bat, ikasliak ezagutu, bai? Ada perfilan arabera, edo belbin perfilan arabera, edo kolorien arabera, ezagutzen juten gara bakotxa zelakua dan. Edo behintzat, test horrek edo galdera horrek, ba, rol bat emoten dutze, eh? Orduan, ez dago zertan, pertsona hori olakua izan, momentu horretan izan lehike olakua izatia, baina hor, modu orokor baten hori bideratu edo jakin dezakegu, ezta? Beste bat, funtzionamendu arauak adosteko, ezta? Bai, itxen dugu, taldea sortzen dugu, taldetan ipintzen duguz, ikasliak, baina azkanean, talde zen hori pizkat indartzeko, zeitzen duguna da, adibidez, euren arteko kontratu bat, euren arteko konpromiso batzuk, bai? Adibidez, izena, esan duntzagu, ba, taldiari izen emoteko, bai? Por ejemplo, ba, atleti taldia, bai? Ba, ni neuriari, bale? Parkatu baina ni neuriari ekingo dutzat, atzo empatein genduan eta ni neuriari ekingo dutzat, bai? Orduan, imaginau, ikasle bat talde batek, ba, atleti taldia ipintzen da bela, bai? Zaitxik, ba, talde zen hori emoten dutzelako, ezta? Arduradun bat izendatuko dabe, eta kero, euren konpromisoak edo euren funtzionamentu arauak adostuko dabez, kontratu horregaz. Bai, pasaten dana kontratu hori erronka bukatzen danean, edo erronkan ziar, ez tala kontuan hartzen. Ah, emona be, hau, ez dakit ikusten dozuen, atretin pin bat, tamen ipiniko dut, parkatu, holan ipiniko dut, jakiteko zer nazen, bale? Orduan, jarraitzen dut, bale? Nahi dutena da, hoez izatia pizkatea ine hotza, ez da? Iruditen jat oso hotza dala, hau. Orduan, hamen daukat, atzian, ekipo handi bat, ba, pizkate erotzeko, ez da? Eta pizkate entau itxena beniri, eta orduan, ni sartu itxenaz, bale? Orduan, esaten juna zena da, taldia sortzen dugu, taldi izarean mote ontzagu, kompromisuak adosten dugu, eta idatzi eta izten dugu, evidentzia bata funtzionamenduan hasiko dira zela. Eta enbiar duguna da, noizipenian, hartutako kompromiso horrek, hartutako erabaki horrek, papizka lantzen juan. Lantzen nahi dut esan, ba, aztertzen, zelan juan dan, feedback bitxartez, erronkan guztizan ziar, bai? Eta bukatzen danian erronka, onena da, hor zer gertau den aztertzia. Kompromiso horrek bete dira zela, adostia. Ez badira bete, ba, taldia jarraitzen badau, engoguna da, barriro kontratua landu, zehaitik estan bete, eta talde barrisa danian, barri baten biharko dugu, bai? Bale, baina importantiena da, pausu honetan importantiena da, taldia aktibatzia, martxan ipintxia, eta listo ipintxia, benga guazen, bai? Ikasteko prozesu horretan, benga guazen hori etxeko, bale? Orduan, behin helburuak jakina gero, bai? Horri pini dugu guk, zer egon biharko litzaken, pauso 0 horretan, ze karo, guk taldia martxan jarri eta aktibatu, pauso 0 modura daukogu, ez dauku bat bi iru lau amaika pausutan ipinitza, pixka da parte daukogu, ez da? Orduan, pauso 0 horretan, zer egon beharko litzaken idatzitza, bai? Eta hor, ez dakit ikusten dozue, idatzitza daukona, aukera bat dauko zue, hor eskumako partian zumen, Vista de Lablante, ipintzen bat zue, Vista de Lablante horretan, neu bakarrik ikusiko nazue, bai? Orduan, horretan hobeto ikusiko dozue, hor aurkezpenian dakarren hori, bai?
Orduan hor galderak zeintzu tiraz? Gure erronkan badago fase hau? Zertarako egin du fase hau? Fase 0 edo taldea martxan jarri eta aktibatu. Zelan egiten dugu talde hauek? Dinamikarik egiten dugu? Adibidez, bat dinamikaren batera biltzen dugu fase horretan. Irakasle taldia ulertzeko idatzitza dago? Edo pertsona batek egiten dugu beti? Komendizakuna da, deno jakitxia zelan egiten dan. Imaginau, ikasturtian zihar, ba, lehenengo mailan edo bigarren mailan, ba, irakasle talde, o parkatu, erronka desberdina badagoz, irakasle desberdina pasatzia fase hau pizka dinamizatzen. Bai, ez pertsona batek. Bai? Espezialista bat ez dugu bihar. Edo bai, igual berako zondo egiten dago, ez da? Bale, rolak identifikatuta dauko guz, banatzen dugu ikasle horrek dauko zen rolak, adibidez atzo, egon zan, atzo izan zan usteot, praktika honen, ez, airene, bueno, azte hartian egon zan praktika honena, ez da? Adibidez, San Jose de Kalasan zen, rolak eta horrekin asko jolasten dabe, eta praktika hon modura orkestu zan, eta ziazteko, ba, saio, zelan da bera, saio honetan, bai? Praktika honetan. Orduan, horrek rola banatu eta horretan oso lan politia egiten dagoz, bai? Eta importantia, gure irakasle erronkan idatzitza dago fase honetan enbiar duen guztiza, bai? Eta gero banoia, erronka bakoitzian taldia aktibatzen dugu, bai? Zelan aktibaten dugu? Dinamikak erabiltzen dugu taldia aktibatzeko? Kontratu egiten dugu eta erronka bakoitzian errebisatzen indartzen diraz, bai? Orduan, hon emongo dotzuet, 5 minutu bakotxari, bai? Zuen erronka horretan, ia galdera horren erantzuna badauko zuen edo ez. Errez-erreza izango da, tak, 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 bai, ez, bai, ez, bai, ez, ze hau aurkezpen hau eukiko dozue, ez dakit gaur, edo datorren astian, edo astelenian, edo, koordinatzaileen bitartez bidalduko dugu zuen ikastetxetara. Bale? Orduan, hartu zazue zuen erronka, zuen irakasleen erronka, eta behitxu ia galdera horren erantzuna hor dauko zuen. Ados? Eskua gora? Zamarrak? Bai? Bale, perfecto. 5 minutu dauko zuen.
eta ni jarri. Haupa, hamen hau, ez naz joan, bale? Zalantzarik eta ba, gelditxu bat jatzue, bai, mesedez, txat bidez, galdetu, dauku Monika dauku amenatzian gure idazkari lanak eitzen. Ez bilak, bilak. Ez ondo da, ondo da. Bai. Entzuten azu ez da. Bai, hemen zalantzak dauku ez bai. Bale, orduan, dudaren bat badauko zu, oso ondo, atzamarrena ondo, eh? Dudaren bat badauko zu, txat bidez egingo dugu. Eta bukatzen dugunean, ba, erantzun horiek aleinduko gara emoten, bai? Dago zuen duda guztizak, edo dago zuen galdera, o lo que sea, bale? De acuerdo? Egin dozue azterketa, bai? Ikusi dozue galderan erantzuna badago zuen edo, ez zuen erronkan, bai? Orduan, ja, bagoiaz urrengo fasetara, bale? Bale, bagoazen aurkestera erronka, ez da? Gehien bat erronka aurkestu barik, nik deitxuko neutzen arazua aurkestu, ez da? Azkanean, erronka gero bihurtzen da. Baina, aurkestu behar dutzaguna, euren, azkanien euren bizizan, euren lanmunduan, eukiko daben, laneko arazo bat modura aurkestu behar dugu. Orduan, laneko arazoren konponketa, bat izango da euren zako erronka bat. Guk danari erronka deitzen zago, baina, historia da, laneko arazo batetik sortutako bide bat izango litzake, bai? Bale? Orduan, hor, helburuak zeintzutiraz? Ba, ikaslei modu ere akargarri baten aurkeztia arazo hori, bai? Argazki simple bat eta oso motxa eitia zertan hasiko garen, eta batez be egoera barrizan kokatzia, bai? Ez da bardina erronka bat aurkeztu, esan ez, marmitxakuen bidozue, edo ez da bardina erronka bat aurkeztu, txapelketa batera aurkeztu behar duzue, zuen bizkaiko edo kostaldeko janari bat o lo que sea. Bai? Orduan, lehenguak esaten dau, ja zuzenian zerrein behar da ben, marmitxakuen behar da ben. Eta bigarrenak esaten dau, bizkat zelan da bera, pentsara azten dotze, jo, kostaldian ze jateko egiten da, txapelketa serena da, zer irabaziko dugu, zer aurkeztu behar dugu, bai? Piskat, modu diferente baten aurkeztu beharko genduen. Eta arazo barik, egoera bat beba irudikatu galdugu, bai? Egoera bat, lanian eukiko daben, egoera bat izan lehike. Bai? Hori da bat, aurkezpenian euki behar duguna kontuan, bai? Bale? Orduan hor, importantiena da, piskat, imaginazioari bueltak emotia. Zuek kreston imaginazioa dago zue, bitxu zemat erronka indo zuen, hainbat urtetan, da kreston imaginazioa dago zue. Baina emon beste buelta bat, bai? Hor sormena euki behar dugu, bai? Bale? Nik adibide bat ipiniko dotzuet, guk erabili genduna. Gogoratzen zaria besti bat, eitxipiron deitzen zana, bai? Gogoratzen dozu ez da? Eta esate ban, abestizak esate ban, eitxipiron, todos los días sale el sol, ez da? Bai, orduan, aurkezpen, erronkan aurkezpen baten, engenduna da, bideo bat jarri, Bongo Botrako taldian, YouTubeko bideoa jarri genduan, eitxipiron, todos los días sale el sol, ikasle guztiak erdi dantza jarri genituen, baina hori izan aitzakia, todos los días sale el sol, eguzki indar termikoa lantzeko erronka bat. Bai, orduan, pixkat imaginazio nire erabili behar duzue, olako kontuan, bai? Eta azkanien irakasle taldea sarienez, bai? Danon artian eukiko duzue gitxienez idea bat. Bos basarie, bost idea dago zuez. Bai? Orduan, hasi bueltak emoten zuen aurkezpen horretan modu erakargarri bat, batez be ikasliari gertu izatia daukola, bai? Zelan aurkeztuko duzuen, bale? Eta bigarren pausuan izango da identifikatu eta konektatu, bai? Hor bigarren pausuan azaltzen da, ez da? Arazua identifikatu edo egoera identifikatu, edo hori identifikatu behar dabe, ikasliak zerrein behar dabe, batez, be? Eta konektatu behar dugu, bai? Orduan, horren helburuak diraz, zerren behar dan ulertzia, edo zer gertatzen ari dan hor ulertzia,
alde bat, beste alde bat izango litzake, zer dakiten jakitia be bai, hori hemen alda hein edo berandu hau be bai, hein alda, ba, pizkat horre eurekin interrelazioa bate einez, eta batez be ikaslia motibatzia eta bere haintzat arazua, batez be konektatzen dugun horretan, konektatzen dugun dinamika bate einezkero, ba, pizkat motibauen bihar duguz eta arazuen ebazpen hori eurentzako, edo egoeraren ebazpen hori eurentzako erronka bat izatia. Bai? Nahi izatia arazo horreri edo egoera horreri aurre itxia. Bai? Bale? Bai? Ados? Orduan, horreri ba, pizkat formie emoteko prestatu duguz galdera honek. Nolakoa da proposatzen dugun arazo hori, erreala da. Erreala nahi dut esan, ikasliak euren bizi laboralian egoera hori biziko da bela. Bai? Ikaslearen eguneroko horretatik gertu dago, ikasliak hori euren bizian, euren etxian, euren lagun artian hori bizi, egoera hori detektatu aldabe, hortik izango litzake aurkezpena begira. Lausoa da, nahi dut esan, pizka difuso, jo, egia esan ez dakit honek zer esan nahi da ben, ez da? Baina, bueno, behintzat, soluzio diferente batzuk ikusten doraz nik hor. Bai? Batez be hori nahi duguna da. Soluzio diferentiak eukitxia daukola, arazo horren edo egoera horren konponketak edo bide horrek, ez da? Kontuan izan, ikasliak ikasin bihar da bela, bitxartian. Aitzakia da, arazo hori. Baina bidian, gaitasun batzu lortu behar dituez. Bale? Eta gero, identifikatzeko, dinamikarek erabiltzen dozue. Importante, zeharkako gaitasunak landuko dozue fase honetan? Zein? Zelan? Ze evidentzia jasoko dozue? Bai teknikoena? Edo bai zeharkakoena? Porque importantia da. Oso itxuta gaoz gu ganera teknikua gara, oso teknikua gara, ba, erakusten dugu, ba, adibidez ez dakiz kalkulatzen, faktura bat eitzen, pieza bat eitzen, tornuan makina bat manejatzen, baina eitzen dugun gauza hobetu behar duguna da, zeharkakua belanduen behar dugu zela. Ez bakarri baloratu edo ebaluatu, landuen behar dugu. Orduan, fase bakotxak ahalbidetzen dau, bat edo beste lantzen. Bai? Bale? Gero askaneko partian erakutsiko dutzu, eta zigunian ez dakit ezautzen duzuen, gurpili interaktibua dago, eta hor proposamen batzuta ukoguz hori lantzeko. Bai? Zein zeharkako gaitasun landu aldo zuen, da ze dinamika erabili aldo zuen hori. Bale? Eta askaneko galdera, nola konektatuko dute ikasleek arazoarekin eta erronka bezala onartu. Bai? Erronka bezala onartzia zer da? Ikaslea detetatzia, bat, soluzioa kaka bat izatia, mierda bat, edo soluzioa brillante bat, impresionante bat izatia. Bai, errubrik antzeko bat eitxia hor. Eta eurek, bi alde horretatik, zeinetan nahi da ben gelditzu. Seguruna brillante izateko gauzaskoen biharko ditzu ez. Hori oso erronka politxa da. Bai? Baina detetatzen badute zer ez da ben nahi, hori importantia da, erdibideko hori, adibide rubrikak egiten dozunean, erdibideko hori, bai, ikaslea kokatzeko balio aldabe. Bale? Orduan, galdera honen erantzuna, aztertu zazue zuen erronka dauko zuela, bai, beste 5 minutu emango dugu, eta segitzen dugu aurrera. Bale? De acuerdo? Eta dudari pagoko zue, txatera bini mesedez. Bai? Haupa! Bagoia ez da.
zelango jaz, zalantzari badauko zue, gogoratu txata erabiltzia zalantzak eta bideratzeko, bai? Bale? Ah, da, astun jat. Zuen izen abizinak eta aldatu zazue be bai. Hemen batzuk ikusten doraz, izen bategaz, edo hiru letra, edo hori, bai? Gogoratu hor, zuen irudizan, edo zuen pantailan irudizan, goiko partian, hiru puntutxo agertzen dizanean, renombrar. Bai? Da renombrar horregaz, aldatu baldu zuen izena, abizena jarri, eta zuen ikastetxia. Bale? Hori ikusten doraz adibidez Gaizka, Aritz, JMP deitzen dan bat, Olatz be ikusten dut, Olatz bakarri dakarrena, orduan Olatz bat baino gehiago badagoz, gure fitxetan ba, aldatu, ezin izango dugu identifikatu, bale? Bai, orduan, batez be da zuek identifikatzeko aukera izateko guk, bai? Matrikula hoen sarie, matrikula bialdu jatzue, eta identifikatzeko, bale? Oso ondo, baso jazte aldatzen, oso ondo. Oso ondo. Ah, batzuk ezaguna sarie, así que... bueno, batzuk ez asko. Aupa, ondo goiaz, bai, ikusten dut batzuk taldian egin zauzela, igual ez da bai daren bat badauko zue, bai? Ez da bai dago natiraz, ikuspuntu desberdina dauko uzelako, bai? Bale? Orduan nahi badozue, aurrera jarraitu aldugu, bai? Hor ikusten dut txatian baten bat badabilela, dauku Monika laguntzen, así que gero bukaeran ba, bideratuko gaitu galdera horiek, bale? Orduan jarraituko dugu aurrera, bai? Eta egiten zan, bi pauso honek, bai, izaten diraz, pixkate, holan, difusoen dauko usenak. Difusoen nahi dute zan, oso ondo ulertu alda, edo oso, oso gaizki, edo, bueno, hobetu ulertzeri badago, esango neuke ez da, bai? Alde behatetik badaukoguna da, parametruak, parametroa zehaztu izango litzake pausua, ez da? Eta beste bat daukoguna da informazioa lortu eta antolatu, bale? Orduan lehenengo parametruetatik hasiko naz. Parametroa zertzutira zen, bai? Parametroak azkan nian diraz galderak. Galderak eta zetako, bai? Gogoratu ikasliak, bere, edo edozein pertsonak, bere ikaskuntza bidian, bai? Dauko zela lau pauso, ez da? Baina lehenengoa identifikatzen badugu, da pertsona bat inkonstientia bere inkompetentziaz. Ez que ez daki zer daki zen bez. Eta hori da kontua. Osa, ez inkompetente y encima ez inkonstiente de su inkompetentzia. Bai, erderaz esango neuke ez da. Bai? Orduan, parametruak galdera horrek agertziak esan nahi dau ja, konstiente dala zer ez dakien. Bai? Bere inkompetentzia konstiente egiten da bela. Orduan, zemateta galdera gehiago agertu, bai? Eta galderak dira, ze ikasi behar dut? Ze ezagutza euki behar dut nik, egoera oneri aurrera luteko, bai? Ze ikasi behar dut? Bale? Bigarrena izango litzake zer eitzen ikasi behar dut. Osa, azkanean gure lan bidezik eta einen zeitzen da, ez da? Batez be, ein da, egilia gara gu, batez be, ez da? Eta batez be da, pistak emoten gaitxulako, bai? Egoera horretan, ze soluzio topa aldugun edo ze informazio behar dugun, ez da? Eta hirugarrena izango litzake, ze informazio behar dut nik aurrera eruteko. Ulertzen? Orduan, parametru bat diraz, hiru galdera horren erantzuna topatia. Bai? Bale? Bebai balizo dau, erronka hori, ezagutza ere mutan, edo gai desberdinetan banatzia, eta gu gure gaixak, deitzen zau moduluak, ez da? Identifikatu aldugu, gai, edo galdera bakotxa modulu batekin, bai? Edo gaitasun batekin identifikatu aldugu. Bai? Porque azkenean, batzutan,
modulun arteko zelan da, ikaskuntze maitzak bata bestiakin lotuta dago, orduan hori gaitasun batekin lotu aldugu be bai. Ados? Eta batez be, importantiena da ikerkuntza sortzia, bai? Bale? Orduan, parametruak da importantia horretarako. Lehenengo eta bat, galderak sortzeko, bai? Galderak sortzen dugu zenian, galdera horren erantzuna bilarazi aldugu edo bideratu aldugu, bai? Bale? Baina batez be, importantiena dala, ikasleek enbiar da bela bere buruari galdera horrek. Orduan, guk enbiar duguna da, tiratu, nola ala, zerbait eginez, galdera horrek ateratzeko. Bai? Bale? Hori da, helburua, parametrona. Eta laugarren fasean, helburua da, aurretik sortutako galdera horren erantzuna bilatzia, emotea, bai? Hori da laugarren fasean helburu nagusia, bai? Eta importantia, galdera horretatik beste galdera berri batzu sortu aldira zela be bai. Bale? Bai? Karo, dana ez da izango informazioa laugarren fasean. Zelan ikasiko dabe ikasliak soldeatzen, por ejemplo. Noiz ikasten dabe? Erantzuna hemen emon behar dotzagu. Trebakuntza fase bat behizan lehike. Ikastetxe bat zuzat ditzen zen hori faseari brekomania. Baskanian eskulan hori trebatzen dabelako. Segaitxik eskulan hori beharrezkoa dalako, erronka horren ejekuzinoian, bai, zerbait egiten dabelako. Baina batez be, lanbidezik eta modulo batzuk oso tekniku bat diraz, tailerreku bat diraz. Osa, fase honetan trebatun behar dugu ikasliak. Erantzuna emoteko, bai, gaitasun horren lorpenari. Bale? Orduan, helburuak argi dauzela uste dut, ezta? Bai? Bai, importanti, parametruak galderak sortu, baina ikaslei atarara hasien behar dutzagu, zeo zelan, bai? Por ejemplo, ikate desberdinak erabiliz, adibidez, Padlet bat erabiliz, ikasleekin, ni probau dut, galderak sortzen diraz. Sortzen doiaz, da ni tiratzen noia, galderaz galdera, bai? Algin amatago, algin, daulako galdera ginez, ba, ikasleari, ba, pizkat galdera horrek, eta galdera horrek edo dana biztaratu enbiar duguz. Gero hurrengo fasian, galdera horren erantzuna, ikasleak lortzeko, edo guk emoteko. Edo guk emoteko, zehaitxik ez dugu emango informazio fasian, klase magistral bat. Zehaitxik ez beharrezkoa baldin bada. Bai? Aurkezpen bat, esperto bat ekarri aldugu. Bai? Bale? Batez beda, laugarren fase hori, ikasle motxila, ezagutza motxila hori betetzeko. Bai ezagutzakin, eta bai habilidade trebakuntzakin, eskulanakin. Bale? Orduan, galdera horren, o barkatu, bi fase hauen galderak, ja handizagoa dira, gehiago dagoz. Porque gutzako usteot, fase hau oso importantia da. Inkonstiente tik konstientera pasatzia, galdera horrek sortzen doguz, bai? Eta gero trebatu edo galdera horren informazioa lortzen dugu. Bide desberdinak daukuguz. Bideokonferentziak, YouTube bideoak, tailerreko praktikak, edo zerrein aldugu, bai? Eitzen dugun guzti hori. Bale? Orduan, galderak hor dauko zuez, pinitxa dauko zuez, hamen goizan, bai? Identifikatu ditugu atera behar diren parametroak galderak, importantia da. Guk espadakigu, edo espadoguz identifikatzen ze galdera urten bihar da ben, zelan bideratu edo zelan dinamizatuko dugu ikaslea galdera horrek ateratzea. Bai? Gu zerrenda bat euki bihar dugu. Por ejemplo, ze normatiba bete behar dut, nola eiten da soldadura bat, nola manejatzen da ez dakizen makina, faktura bat zelan eiten dan, ze pausutan dagoen banatuta, galdera guzti horrek ateratzen behar dira, eta hori irakasleen erronkan barruan idatzitzen behar da. Edo behintzat,
dokumentu baten, non modu errez baten irakasliak eskuragarri daukon. Bai? Nola dinamizatuko dugun idatzita daukogu, banaka ingo dugu, taldeka ingo dugu. Nik adibidez, etxen dutena da, lehenengo, ikasliak, usteot, hor badago dinamika bat folio giratorio ditzen dana, ez da? Lehenengo, ikasliak, ikasle batek, ba, galdera bat etxen dau, pasate ontzu bestiari, beste batek idazten dau beste galdera bat, eta olako dinamika bat sortzen da. Orduan, galdera piloa sortzen diraz, eta guzti hori arbelian ipintzen dugu. Sortzen direzen galdera guzti horrek, bai? Eta registratzen juten gara. Ikaslia, konstiente izan daigen, galdera horren erantzun guztiak lortu behar dituela, ba, bide hau egiten daun bitxartian. Bai? Eta gero, informazio fasian, edo informazio atalian, bai? Jarduerak identifikatuta daukuz, zelan lortuko da informazioa? Esteka batzuk, elbide batzuk ipinitza? Posible da. Baina, karo, jarduera bat izango lehiuke, hartu zazue, esteka hauek, irakurri zazue, eta hein ez daki zer. Porque, karo, hemen evidentzia bebai jasotzen jun bihar gara. Ikaslia, ba, askanean bere gaitasunetan aurrera doian jakiteko. Bai? Astuin jat ontxe ganera. Adibidez, parametrone atala, bai, bukatzeko edo igual hasiera baten, ondo dator, pizkat autoevaluazio bat etxia hor aurrian ze gaitasun lortu behar dituenekin. Bai? Zer dakien? Hor, pizkat argazki bat ataratzia ondo tortzen da, pizkat gero bukatzen hori da honean, zelan da bera, erronkan aurrera goia zenian, ba, gaitasun horretan aurrera doiala jakiteko, bai? Bitxu zer zekizun aurri, amen, argazki honetan, eta bitxu noraino heldu zarin. Eskania guk interesatzen jakuna da ikasle horrek evoluzionatzea, bai? Bale? Segitzen dut, bai? Bigarren galdera, parametro guztien erantzuna bilatzeko diseinatuta dauku jarduerak, informazioko fasian dauku zen jarduerak, galdera guzti horren erantzun emoteko diseinatuta dauku, idatzita dauku gure irakasle erronkan, bai? Ze evidentzia jasoko dugu ikaslia nun dago jakiteko? Feedbacka emango dugu? Evidentzi bat adibidez azterketa bat izan leike. Banakakua, taldekakua. Azkanean taldian alkarregaz ikasi behar dabe, bai. Hori da importantia taldiena. Ez bakarri produktu bat zehozer sortzia taldian. Baizik eta norberak gaitasunetan aurrera etxia, eta inguruan daukaten taldekidea bai aurrera itxia. Bai? Bale? Gertaleike, hor guk informazio fasia modu batera diseinatuta dautia, eta ikaslia beste bide bat hartzia. Orduan guk hor be, pixkat jun behar gara, ba, kon zintura, bale? Ze zeharkako gaitasun landuko duzue, porque landuen behar duguz. Ez teknikua bakarri, zeharkako gaitasuna landuen behar duguz. Bai? Bale? Eta informazio fasian bebai, beraien beharretara bebai egokitu behar gara. Ze behar da ben. Ez da bardina, ikasturteko lehenengo erronka, lehenengo mailakua, edo bigarren mailako erronkaren bat, ikasturte bukaerakua. Bai? Europe behar batzu beba ditue eta banakako beharra beba ditue. Orduan horretara be egokitu behar gara gu bebai. Bale? Eta evidentziak esan dutena, banakakoak izango diraz, taldekoak izango diraz, misto bat egongo da, bai zeharkakuena eta bai teknikuena, eh? Bai? Gogoratu bizak landu behar dugu zela. Bale? Orduan, beste 5 minutu txiko dutzuet, bai, aztertzeko galdera guztien erantzuna hor dauko zuen edo ez, bai, eta barriro gatoz bueltan, bale? Haupa!
Hemen hau. Apa, hon lekuz aldatu naz, bale? Hon eskumanean biharik eskerrian egukiko nazu, bale? Zelan zoia ze? Ondo? Bai? Geldi-geldika? Bale? Karo, guri guztako jakun hau aurrez aurre itxia. Eta holan ganian egon goinan, ezta? Baina, bueno, beste, hau pentsau dugu eta holan bideratuko dugu, bale? Bai? Momentu honek geldi eoteko edo pentsateko, irakurtzeko, bai? Bale? Txatian badako galdera batzuk... Bale, oso ondo. Erabili txatan mesedez, bale? D'akordo? Orduan, aurrera ingo dugu, kentzemana zu txata, Natalia? Bueno, Natalia daukat hemen albuan, ez da junin ora, eh? Bale? Gero beharrezkoa baldin bada, ekarriko dugu pantalla aurrera, bale? Guazen aurrera, bai? Galderakin doguz, ikaslekin batera, batez bi ikasliak lortu dabez galdera horrek azalaraztea, eta galdera horren erantzuna, alegindu gara, lortzen, ez da? Guk egin dugu, jarduera batzu, diseinatu duguz, galdera horren erantzuna, batetik edo bestetik, bi ikasliak lortzeko, ez da? Bai? Edo ikasliak euren kontura galdera horrek lortu ditu ez, bai? Trebatu diraz, bai? Eta heltzen da momentu bat, aukera bat enbiar da bena, arazuari soluzio emateko. Bai? Eta hori da, proposamen sortzia, aurkestia eta aukeratzia. Da, kapasa zara, oinarten duten bide horretatik, arazo horreri, egoera horreri, bai? Soluzio bat emoteko? Bat, norberak, ikasliak, kapasa izan beharko litzake soluzio emoteko, bai? Hori izango litzake divergentzia. Norberak, neure buruaz, nik soluzio hau emon nahi dutzat, edo proposatzen dut, soluzio hau emotia arazo edo egoera oneri. Bai? Daukun sormena gaz, ez da? Bat ez be, sormena landu behar dugu. Zemat eta gehiago gobeto. Bai? Zemat eta gehiago gobeto. Bale? Ikasliak, bere aukera hori, bere proposamen hori, aurkeztu dezake, bere talde txikinan, edo talde osuan, aurkeztu dezake. Bai? Ikastalde guztizan, adibidez, lehenengo maila guztizan, edo bigarren maila guztizan, edo guk eindako talde txiki horretan be bai. Eta batez be defendatu. Jo, nik aukeratu dut radiadore hau, hori da nire tema, nire tema da radiadores, kalderas, daolakuak, bai? Aukeratu dut radiadore hau, honegaitxik eta honegaitxik. Bai? Ikasle batek hori izan nahu. Ez, niz nahu ados horrekin. Baina hor dago, gero ez da bai da, ez da? Soluzio bat emoten dago batek, beste soluzioa beste batek. Bai? Bale? Eta alkarren artian komunikau etxen diraz. Hori da beste helburutariko bat. Komunikatzia lortu daben soluzio hori. Bai? Eta gero, helduko da momentu bat, idea guzti horretatik, idea bat hartu beharko da bela. Erabaki bat hartu beharko da bela. Konvergentzia horien beharko da bela. Idea sorta horre guzti horretatik, bat aukeratuko da bela. Bai? Hori da pizkat, pauso edo fase hauetako pizkat helburu nagusitariko bat. Bai? Orduan, erabaki batzuk manak hartu aldiraz, eta beste erabaki batzuk taldeka hartu aldiraz. Bai? Batez be, baina hemen importantiena da, sormena lantzia. Bai? Sormena, batez be, soluzioa topateko, egoera horreri, bai? Arazo horreri, kasu horreri, bai? Eta, gero denen artian, soluzio egokizena topateko. Porque igual, batek aukeratu da radiadore bat, beste bat, eta beste bat. Eta gu bideratu aldugu, eparkatu, ba, merkena aukeratu beharko dozue. Bai? Zep, presupuesto baten barruan egon behar dozue. Akuz, guk be, pizka jolastun behar dugu horregaz. Jolastun behar dugu be bai, gero, ejekuzinoko partian, batez beta, jarreko lanak edo, pizkate, produktua, eskuko produktua daukou zenian, bai,
ikasliak emandako proposamen horren hori bideratzeko, bai, eitzeko materiala daukogun, makina daukogun zen. Igual aukeratu aldabe, ez dakizela 1000 balizo, euro balizo daben kaldera bat, eta ez daukogu gure instalazioetan. Bai? Bale? Akuerdo? Eta eskanian da, soluzioa mankomun bat hartzia. Bai? Orduan, hiru fase horrek, ikastetxe askotan etxen dabe bat. Bai? Ikastetxe askotan etxen dabe bat. Bo, Natalia daukat notak ameni pintzen, amen daukat albuan, eta dago notak pasau eta pasau. Zen niri burua zuten jat, eta gauzasko informazioia astu itxen jat. Bai? Orduan, amen daukat, komo, mi. Bale? Orduan, dino, erronka ireki izan ez bada, fase hau zaila da. Osa oso bideratuta, inbadogu produktu edo erronka hori, ez dakiz zer, marmitxaku egin behar dugula, bai? Ez dut zagoen moten aukerarik. Marmitxakua atunena, esan nahi dut, bai? Baina esaten badugu marmitxaku oso, bere osotasunean, porque berdelena dago, edo beste arrain baten marmitxaku egin aldugu, bai? Bai? Orduan ikasliak aukeratzen badau, Arabako patata, edo Errioxako patata, edo Kantauri itxasoko hori, atuna, edo galaburra, edo galusia, bai? Hor badauko aukerak, ezta? Orduan hori imon bihar dotzagu, bai? Bale? Importantia daue bai. Eta importantia daue bai, espadira kapaz ikasliak soluzio bat emoteko, edo soluzio bat bilatzeko, aurreko fasetan zeu zertxartu indugu. Aurreko fasetan, bai galderetan, bai informazio fasean, bai hirugarren fasean eta laugarren fasean gauzak ondo espadugu zein, gauzak ondo espaduz bideratu, eta ikasliak ezin bauto soluzio emon, gauzak zeo zerreztu guin aurretik ondo. Bai? Bale? Ados? Orduan, bideratuko zaitxuetan, galderetara, bai? Orduan, proposamenak sortzen doguz, proposamenak aurkezten doguz, da proposamenak aukeratzen dugu, bai? Orduan, fase hau da sormeneko fase bat, bai? Horre, gure taldian, badago sormena lantzen da ben, bere garaian zan Instituto de la Creatividad, ez da, Miguel Ángel, bai? Eta hor material bat sortu zan, bai? Gagoz, eta zigunia egokitzen gagoz, bakizu zein dan, eta zigunia gure informazio guztia bertan ipintzen dugu, bai? Eta ideatekako informazio guzti hori, pixka sorbeneko dinamika guzti horrek eta saltzen dira zen dokumento horrek eta jungoara txertatzen, bai? Gagoz egokitzen eta pixka mobiduin jouz gauzak, bai? Orduan, ibili gara, aurkezpena prestatzen ibili garenian, horri ukidugu olako bat, fallo txiki bat, nahi genduan horre euki zuek eskure eukitzeko, baina laster eukiko dozue sormeneko dinamika guzti horrek eskure eukiko dozue, zor, etasi gunean, edo etasi biltegia bebai deitzen zanlen bebai. Bale? Orduan galdera tiraz, nola egingo dan argi dago, dinamizazioa argi dago, ikasle bako txaka pasada horreti landu danarekin proposemen bat eitzeko, ze gaitasun landuko dugu hemen? Idatzita daukogu? Gaitasun tekniko bat landuko dugu hemen? Horre, karo, guk eskatu aldugu behintzati idatzita zerbait, bai, soluzio emateko. Eta hor gaitasun teknikoa bebai landu daitezke, bai? Ze evidentzia jasoko dugu? Ikaslia gaitasunetan aurrera doiala jakiteko, bai? Bale? Duplika bindok, ganera. Bueno, bardina da, goikua da teknikuena eta bekua da zeharkakuena. Bale? Horatxe pizka separau bindok. Bale? Duan, hemen importantiena da sormena. Sormena, taldelana, komunikazioa, bai? Bale, hori zeharkakutan. Bale? Eta batez be sormen prozesu hori guk bideratu behar dugu. Horatxe hilen aipatu dutzuet ideatekako informazio hori edo gia batzuk dira. Gia oso kompletua da, eta zuen eskuragarriz ipiniko dugu etasi gunian edo etasi biltegian. Orduan, guk gidatu behar dugu sormen hori. Gidatu eta bideratu behar.
azalarazi behar dugulako. De acuerdo? Orduan, itxiko zaitxuet, galdera honen erantzuna badauko zuen edo ez zuen erronkan ikusteko, bai? Eta laster gatoz barriro. Vale? De acuerdo? Aupa, bagoi ez. Vale.
bagoia saurrerantz, geruta gitxio gelditzen da, eh? Bai? Animo. Animo lokartu, inor ez da lokartu, ez da? Danosa hause eskua ipintzeko prest. A ber, horrek atzamarrak. Bat, bi, iru, abestiak. Iru bakarrik, lau, bale? Lau, bost, sei, haupan agore, haupan ekane, ondo, ondo, ondo. Bale, bintzatez nari zahose. Bintzaten ema logel ditxuko zinela. Musiki eipin ima neman, adios. Danok lo. Goizeko behatzitan. Bale, orduan, galdera honen erantzuna euki badozue, ba, aurrerantz. Bai, bale? Jarraitzuko dugu. Eta bago jas aurrerantz. Orduan, behin proposamena eskura daukela ikasliak, gu bideratutako proposamen hori, borde, karo, ikasliak sormena lantzeko horretan, bai, guk tiratu behar dutzagu. Ikasle batek ezin dago, soluzioa hau da, ez, guk bideratu behar dugu, guk dinamizatu behar dugu saio horrek, sormeneko saio horiek, bale? Orduan hori oso importantia da, bai? Bale? Orduan, urrengo bi atalak, gitxigora bera lotuta dagoz, esango litzake, bata da jarduera kantolatu eta bestia jarduera horrek ejekutatu, ez da? Proposamena hori aurrera eruteko jarduerak antolatu, nola bait, eta gero jarduera horrek ejekutatu, zuz, ez nago urteten. Orduan, antolatu, azkanian da, zelan ingo da ben, proposamen hori aurrera, nola gauzatuko da ben proposamen hori, ze ekintzengo dituen, planifikazio bat enbiarko dabe. Akaro, planifikazio horretan, zer ingo dan, zeinek ingo dan, ingo daben, noiz ingo dan, bai? Importantia dabe bai, zer behar daben be bai. Ze igual, tallerrian edo ordenadorian igual instalatuta ez dauku eure behar daben aplikazio bat, por ejemplo. Orduan hori aurretik be, eure, jo, ez dakize unetarako beharko dut soldateko makina, por ejemplo. Bai? Orduan hori antolatuta egon beharko litzake. Bai? Orduan, importantia da, sarritan esaten dugu, jode, baina ikasliak ez dakize planifikatzen. Jo, ze gaizki planifikatu da ben ejekuzinoia. Bai, amierda. Jo, ba, ez pagakize planifikaten nunen bihar dugu. Nun landun bihar dugu. Nun lortu bihar dugu ikaslia planifikatzen ikastia. Lehenengota bat, parametrotan agertu beharko litzake, nola itxenda planifikazio bat, eta nola itxenda planifikazio horren jarraipen bat, bai? Eta gero informazio atalian, planifikazio horren trebakuntzen biharko dugu. Zesarri esaten dugu, ez da, jo, aixa eskaza. Beste aukera bat, erdi mailakuak, ez izatia kapaz, dauke maila itxik planifikazio hori eteko. Orduan guk oso gidatuta erun bihar duguz. Ez da egokizena, baina erdi mailakuakin hori pasaten da. Eta nite kuento, ba, oinarrizko lanbideziketakua, bebai, ez da. Bai, ze ontxe bada bizbe Europe, ba, eredu honetan, ba, lanian azten, bale? Eta gero, ejekuzinioiena, bai? Orduan, zer egin daben, hori, indartun beharko dabe, proposamen batago, planifikazio batago, bai? Eta egin jaben hori, barriro trebatun beharko dira, produktu bat sortu behar dabelako, evidentzia dalako produktu hori, bai? Adibidez, bai? Gaitasun balortzeko, adibidez, evidentzi bat produktu bat izan leike, bai? Edo ez, bai? Bale? Prozesu guztizan ikasitxakua aurrera eruten dabe, momentu honetan, bai? Ejekutau etxen dabe, dakien oinarte ikasi daben hori, bai? Eta batez, planifikazio horretan ondo bideratuta dauku, jarraipen baten bihar dutzagu ejekuzio horreri. Horretiraz, gitxigora bera, hiru helburuak. Bai, koixan, da, denborak, sekuentzazioa, ardurak, ze arrisku, noizko eukibiar dabez gauzak, pixka prestatu. Eta importantia izaten da, sarri itxendoguna da, aurreratu ingo naz, urrengo fazian da orkestia, ez da? Bai? Aurkezpen formal bat, enbiar badabe, aurkezpen hori, hemen enbiarko dabe, ejekuta enbiarko dabe. Nola baita, aurkezpen hori prestatu enbiarko dabe. Orduan hemen ere, sartu beharko dugu, aurkezpena prestatzia. Por ejemplo,
aurkezpen formal baten bihar badabe irakasle taldeen aurrian edo arazori aurkeztu dutzen pertsonan aurrian, porque igual ez da irakasle taldia. Kanpoko enpresarixo bata, edo beste alor bateko irakasle bata, edo ikastetxeko zuzendarixa da, edo beste non-or. Bai? Horren aurrian aurkezpen formal baten biharko da badabe, produktu aurkezpen hori beba izan alda. Bai? Bale? Orduan, fase honetan, hor dauko zen galderak, ahi, beste aldian. Hor dauko zen galderari erantzunean beharko genduan. Irakasle taldia, karo, evidentemente irakasle taldia gaurretik hori planifikazioari euki behar dau idatzita. Ba, pizkat ikasliak espadau ondo egiten planifikazio hori, nolabait bideratzeko planifikazio egoki bat egiten, bale? Baliabiderik emango zagu, tabularen bat emango zagu, edo, por ejemplo, aplikazio oso importante bat izaten da, por ejemplo, Trello. Trelloekin zerrein behar dan zerrenda bat, bai, ikate bat erabiliz, zerrenda bat auke, zerrein behar dan, nola doa zer egin dan, bai, oda pixkat, kanba antzeko bat egin aldabe, bai, hori bideratu aldo, kanba bat emango zagu ikasliari, apiskat hori pixka bideratzeko, bai, lehen esan dutena, kontutan esan dugu erdi mailakoak edo goi mailakoak dira zen, bideratu hau erun behar dugu hau edo ez, bai, ze bidentzi jasoko dugu, planifikazio bat ondo inda dagon. Planifikazioa bakarrik, edo planifikazioa eta jarraipena egiten dutzela. Porque importantia da, desbideratzen badera, bere planifikazio horretatik, pizkat gube hor jakitu neotia. Bai, nola baito guzti hori kontuena neuki behar dugu. Eta gero, planifikatutako hori, denboran, daukuen denboran, aurrera erungo dabe? Porque askotan gertatzen da, ez da igual esaten dugu, jo, ba, kriston soluzio potente bat dago, hainbat gauza kontutan euki behar duguna, eta igual materiala ez da heltzen, edo ez dakiz er galdudan, edo pertsona bat faltadan, edo ez dakiz ordik, denbora horre kontuan euki behar dugu, exekuzio partian, eta batez behori jarraipen, eindako planifikazio horren jarraipen konstante bat egin behar dugu. Bai, gu ganian egon behar dugu. Gu, nahi otesan, irakasle talde guztisa. Ze kontuan euki, erronka hori, modulo batekua, irakasle batena izan aldan, edo hainbat irakasle parte hartu alda bena. Bai? Bale? Gaitasunak lantzeko edo gehiago trebatzeko jarduerari badago ejekuzio horretan egon alda. Bai? Trebatu duguz aurreko faseren baten, eta hemen ere berriro trebatu alduguz. Ze evidentzi jaso aldugu hemen? Evidentzi jaso aldugu, por ejemplo, hemen oso potentia izaten da observazioa. Eta observazio horretan, adibidez, ba, ikaslia nola soldatzen dagoen ikastia, ikasten dagoenean, o ikasten, o makina bat soldatzen dagoenean, nola soldatzen dagoen ikastia, eta nola baita apuntatzia, evidentzio hori jasotzia, ejekuzio horretan. Azkanean eukiko urako gaitasun bat, soldatzen badaki, esaten da bena. Bai? Eta errebizio hori, planifikazioen errebizio hori, aurretik errebizatzen dugu, planifikatuta dago, jo, egunero, azkanengo orduan, azkanengo ordu erdizan, planifikazioa eguneratuko dugu, hola gaoz prest, urrengo egunean jarraitzeko. Eta desbideraketaren bat badago, ba, bagoi ez aurrerantz. Engo du jokatuko dugu, desbideraketa horrekin, planifikazioa 1.0, ba, 2.0 enbiarko dabe. Beste bat enbiarko dabe. Adibidez estelian, badauko lako gat diagrama bat, hasierako planifikazioa bat euki aldugu, eta gero, jun egokitzapenak eitzen dugu jarraipenen arabera. Hori evidentzia bat, planifikazioen evidentzia bat. Bale? Orduan, galdera horren erantzuna topatu zazue, igual, eta gizu hor dudan, erdixatiraz, uste dut ondo goia zela denporan, bai? Hau, pizka, motxotxu egin godugu, bai? Bost minitxu barik, motxau egingo dugu eta jarraituko dugu aurrera, bale? Txarte!
Barriro. Bagoiaz aurrerantz, bale? Planifikatu dugu, jarduerak, ejekutatu dabe ikasliak, enbiarreko hori, bai? Evidentzia jasotzen ibili gara, bai? Eta ja, daukuguna da, emaitzak aurkeztia, ez da? Bale, igual, bestaldian ipintu baduzu irudisa? Ez, no, bai, bai, hortz, hortz, horrondo. Orduan, emaitzak, orduan, amen, emaitzak aurkezpen horretan zer da importantiena? Ba, lortu daben evidentzi guztia jasotzia, ez da? Beste bat izango litzake, zer ikasi daben erakustia, bai? Eta ikaskuntza prozesua zen izan dan bebai, jakitia, bai? Bale, horretira ze hiru helburu nagusiak aurkezpenenak, ez da? Bai? Sarri egiten duguna da, aurkezpen formal bat egiten dugu. Lortu duguna da ikasliak, ni behintzat ikusi dutena gelan, lehengo erronkan, ikasturteko lehengo erronkagatik eta bukaerako erronkarak soltatzia. Soltatzia aurkezpen eta batez besta. Hori bai lortu dugu, komunikazioko gaitasun horrek pixka lantzia gehiago. Baina igual ez da izan bihar hori beti. Igual nahikua da txosten bat emotia, nahikua da. Igual nahikua da zer egin daben erakustia. Azkanean aurkezpen hori modu diferentetako izan alda. Bale? Orduan, aurkezpen horretan, edo emaitzak aurkeztu horretan, bai? Zer egon behar da, ze galdera euki behar duzuen da, emaitzak aurkeztea aurkezpen formal bat izan behar duzue? Zaitxik. Bai? Ze gaitasun landuko dugu emaitzak aurkezten dugun horretan? Bai? Komunikazioa bakarrik edo beste zerbait? Bai? Ebaluatuko dugu hori, kontutan eukiko dugu, gauza formal bat egin badugu hori kontutan eukiko dugu gero gure gaitasunak ebalatzeko orduan? Bai? Eta aurkeztutako horrek, prozesua zein izan den esaten gaitu, edo ze produktu indaben esaten gaitu. Ez da, bardina. Produktua zein izan den, hemen dao pieza. Edo produktu horretara nola heldu dira zen, da importantia. Bai? Gauza diferentzia tiraz. Bale? Hori da, asko pentsau behar duguna. Oitxuta gauz, produktu baten oinarritzen, ez da? Faktura bat, edo txosten bat, o ez dakizeko horretan. Egoazen prozesua, prozesurantz begiratzen. Bai? Bale? Itxiko zaitxue galdera honek erantzuten, bai? Eta jarraitzen dugu, bai? Epa.
Ba, goiaz aurreratz. Bai? Ja gitxi gelditzen jako, bai? Azkanengo esprinta. Bale? Orduan, gelditzen jako baina aurkestutakuan, emaitza guzti horrek, aurkesten ditu genian ikasliak, ba, gelditzen jakuna da, ba, ze pasau dan hausnartzia, ez da? Eta ze pasau den hori, ebaluatzia. Bide horretan, hasieratik planteamendu horretatik, egin dugun bide hori, pixkat, hausnartzia izango litzake. Bai? Bale? Gogoratu, bai, hor, gurpilan ikusten dozu, ez da, erdian dagoen hori, dakarrena evaluazioa, evaluazion, feedback, bai? Prozesu guztizan ziar jarraitu behar dugula. Horraitxik pizkat, ni ibilinaz esaten, evidentzia jaso behar dozue, ez dakizerenak, landun behar dozue, baina batez behin, oso importantia da, feedback bidez hori ikasliak bere gaitasun horretan aurrera egiten jutia. Bai? Bale? Azkanean da, azkaneko pausu hau da, ze pasau dan hori borobiltzia. Bai? Borobiltze horretan nahi dut esan, darle, ponerle el lazo, ez da? Xaleike. Eta batez be, azkaneko feedback, normalian feedback formal bat izaten da, orduan, azkaneko feedback formal hori emoten dugunean, non hor txosten bat saiatzen gara emoten ikasliari, bere gaitasunetan, ba, nundik hasi dan eta nun bukatu da ben esaten dotzen, no? Bai? Baina, karo, tartian feedback informal asko egon aldiraz. Bai? Zelan soiaz, animo, jo, hemen ez zaitxut ikusten, ba, ondo zentrauta, bai? Gaitasun hau demostrauko nozu zelan eitzen dan, o, hemen hau zelan eitzen dan, hori jaso aldugu, eta pizka bideratu, jo, ba, etor zaitxez arratzaldian, nik aurra arratzaldian ikastaru badaukat, etor zaitxez autore batzen. Bai, pizkat hori da feedbacka, pizkat bide lagun izan bihar gara ikasliena. Bai? Bale? Eta gero beste helburu bata, ikaslia konstiente izatea noraino heldu dira zen, ezta? Hasiera baten nora iritsi nahi da ben, zehaztu dabe, bai? Konpromiso batzuk hartu ditue, eta horren analisi bat eitxia, ezta hori guzti hori hausnartzia da azkanengo pausu hau. Bai? Eta, zeo zer, espada, ba, guk edo eurek espero daben horretara heldu, ba, heltzeko, hortara heltzeko konpromiso bat adostia. Azkanean, elkarrizketa bat da feedbacka, ez da? Feedback formal hori elkarrizketa bat izatea. Non, guk eurari, ba, gure ikuspuntua bideratzen dutzagun, bai? Baina eurek geuri be bai. Erronka ebaloatu aldabe, ze pasau dan esan algaitxu, ez da, gupe hobetu behar dugulako, ez da? Bai? Eta batez be, ze kompromisutara heltzen dira zen gauzak, hobetu behar dira zen momentuan. Kompromiso nahi dut esan jo, ba, gaitasun honetan, ba, ez tot, ez aitut ikusi, ba, elduzarila, ba, guk esarritako maila horretara, borka eskanean gaitasuna maila batzut aukoz, bai? Edo uki ditzake, eta guk esan adugu, minimua hau da. Gaitasun honen minimua honetara heldu behar zara. Minimora espazara heltzen, zertara komprometitzen zara. Hori da feedbacka. Bai, eta karo, evidentemente denbora batzuk emon. Kompromiso hori betetzeko denbora batzuk emon behar duguz. Bai? Orduan, guzti horrek modu koherente baten bideratu behar duguz. Ikusi dozue, ba, hamaika pausu horretatik pasau garila, bai? Eta modu koherente bat bideratu behar dugula danon artian. Porque, karo, koordinaun behar gari irakasle talde guzti hori, horri datzitako guzti hori modu koherente baten eruten. Bai? Eta beti, karo, gauza bata idatzita dagona, gero beste gauza bata segertatzen dan. Porque sarritan, ba, ikasliak, ba, mueble modura ipintzen jakuz, eta ez dakiu zelan aktibatu, ez da? O zelan bideratu, ez da? Bai? Orduan, azkanengo, pausu honetako galderak ipiniko duguz, eta jarriko dugu martxan, galderak, bueno, txatian badagoz galdera batzuk, horren erantzuna emongo dugu, eta ja bukatzen, ja itxira emoten hasiko gara saio edo tarte honeri, talerro honeri, bale? Asi que, izten zaitxuegu galderak errebizatzen, bai? Eta laster gatoz barriro.
Bueno, amengaos, barriro, amaitzeko. Alderak errebizatu dozuez, zibilizari horre ikusten zuen erronka horretan, badauko zuen edo ez, galdera horren erantzuna, bai? Edo bentsat idartzita dagoen, edo nola bait, jasota dauko zuen, ez da? Orduan pizkat, hausan erakutsi nahi gendun bidia, ez da? Baina bat ezbe, importantiena da, bai? Irakasle erronka honen garrantzia, bai? Bat ezbe, gu dano koordinatzeko euskarri bat euki behar dugula. Osa, zeo zer euki behar dugu, gure koordinazioa alik eta onduen eitzeko. Eta idatzita badago beto. Badakigu papelak edo zer aguantatzen da bela, baina modu koherente baten izan beharko litzake. Bai? Bale? Orduan hori da nahi dugun mensajia bialdu. Osa, importantia dela, hori nolabait idatzita egotia. Nun baitz. Pauso bakoitzian, zerren bihar dan, zeinekin bihar dagen, ze dinamika erabiliko dugun, ze material erabiliko dugun, zeinek zerreingo da ben, bai? Apiskat hori da, bialdu nahi dugun mensajia. Hamaika pauso horretatik pasau gara, galdera batzuk erantzuna bilatzen saiatu gara, eta hau da eskaini nahi genduna, ez da? Gau, guk ikastarua erronkatan sakontzen diseinatu gendunean, pizkat hau zan, irakasle talde bakoitzagaz lan bat eitxia erronka baten gainien, ez da? Gaur egin duguna da, bakotxak bere erronkan zer daukon ikusteko, ez da? Bai? Bale? Urduan, pizkat, eitzen dugun guzti horreri, momitzau forma, bai? Koherentzi bat euki behar dau, bai? Koherentzi bat gaitasunak landu behar dugu zelako, bai? Eta gaitasun horrek lantzen dugu zenian evidentzia jasotzen jun behar gara. Bai? Azkanean da, LABC, ez da? Modu koherente baten bideratu guzti hau, esforzauta, oza, pizka naturalki jun beharko litzake, ikaslea be konstiente izan behar da, pausutati pasatzen danean, zer reiken dagon da, zer lantzen dagon, bai? Bale? Landu, bai? Evidentzia jaso, eta ebaluatu, bai? Bale? Eta jaso hori, egin alda bena ikasliak eta irakasliak bebai. Ikasliak bere portafolioan bebai jaso aldituelako, ez da? Ez da kize gaitxasun landu da ben, ikasliak bere portafolioan lantzen da belako, bai? Bale? Orduan, oin, galdera batzuk horre sortu diraz, jarraitu alduzue galdera horrek eitzen gutxata zabalik eukiko dugu, bai? Lehenengo hasiko gara, bai, idatzita dago zen galdera horren erantzuna emoten, pinnasune pantalian negu, bai? El 1. Baina, mentra manku lupila bat aukuz, eta orduan batak eta bestia, bueno, ni pizkati ibili nazelako trasteatzen, badak izelan da, baina danok ez gara ibili, bai? Orduan, ia topaten badora, zizuek idatzitako galdera horrek, jesuz. Ez, dokumentu bat indogu, bai, draizen, Bale. Orduan, hasiko naz, lehenengo galderatik, eh? Esango zan, Natalia ditortzeko, ikendu kaskuak eta holan, berabe honetan jazua dalez, bai? Esango zan ditortzeko, Miguel Ángel, zabalduko duzu? Hori? Mikrua zabaldu, bai? Ez, amen, hori. Hori, hori. Jazta. Abai. Onbai? Abitxu? Zuri gorri. Ez dakit zin izan dan. Bale, orduan, lehenengua Ainhoak izan dau, Nazaretekuak, izan dau haupa regala, bai, haupa biharko dau. Bai? Eta ikaslek erronkak bezala onartzeko zer mota izan daitezke, dinamikak. Erronka bezala onartzeko zer mota izan daitezke. Bizkat izan behar da gauza bat retador, bai? Izan behar da ikasliarien bitzauna da, bizkat, akeno. Bai? Bizkat hor tentaun behar doguz. Bai? Dinamika konkretuak nik egiz esan estoraz ezagutzen, ez da? Baina behintzat, zaiatu behar garena ikasliak grin hori lortzia, ez da? Eta hor, lehenengo eta bat identifikaten badugu ikasliek, jo, ba, zutzako ze, zer da
arazonen soluzioa zein izango litzake brillantia, ez da? Eta arazon horren gauza txar bat, kaka bat, zein izango litzake, ez da? Orduan, gure lan izan beharko litzake, behin identifikatuta dago zinean, kaka brillante hori, bai? Hori esate bandanik, ez da? Bai? Kaka brillante hori identifikatzen dugunean, esan bizitza honaik azliari, brillantera heldu behar zara. Onai duzu brillantera heldu. Emaitza brillante hori nahi duzu lortu, azkanean gaitasun batzun lortu behar duzulako, ez da? Bai? Apiskat hori izango litzak, ez da? Eta kitxera erantzun dut zuten, Nuria eta Ainhoa. Erantzun bat zut, hola nein, bai? Bale? Ez que danok esaitxuet ikuste, eramen zago, ze berrogei pertsona, eta batzu pantalla matata gokozu, eta beste batzu dagoz, ela pantalla 2, bai? Bale, así que danok esaitxuet ikuste, bale? Bale, Felipe Zabalburu, hainbat soluzio posible izateko zaila egiten zait, hori kontutan izatea. Zikloko lehen maila bateko erronketan, batez ere lehen gorronketan. Hor importantea da, guk burun eukitzea, gaitasuna. Hau da, guk gaitasun bezala lehenengo erronkoaitan aukera anitzekin lan aitia landu nahi deu, bai ezkoa baldin bada, pentsatu behar deu, ze momentutan nahi deu, orduan igual gertatu daiteke, ez, Felipek esaten duen bezala, agian hasieran produktuak ez digula aukera asko ematen, oso, ez, komila tartean gauza gutxi iten dakitelako. Baina igual, ez digu ematen produktuak, baina bai emateigu prozesuak, edo bai emateigu aurkezpenak, ez? Askotan ohitura dakau behi izateko, ez? Maitzak aurkeztu, eta izan behar du PowerPoint bat, eta ez dakizer, baina igual ez diegu esan beharrik nolako aurkezpena. Zuk aurkeztu imarritu zuen maitzak, eta baloratu aukera ezberdinak. Bai, orduan ikusi behar duena da, gure erronkako prozesuan, ze momentuk eskaintzen digun gaitasun hori lantzeko aukera. Igual produktuak ez digu ematen, hasierako erronketan, zazkatelako baliabideak hainbat aukera anitzetara iriztuko, edo guri etzaigulako okurritu nola irikibidea, beraiek sortu behar duten produktu hortan, edo egin behar duten egin zortan, aukera bat baino gehiago egoteko. Baina igual aurkezpenian bai, edo prozeduratan bai, edo gaitasuna da importantea lantzea, ze momentutan irakasle taldeak erabakitzen du. Eta egia da, normalian, lehenengo maiako, lehenengo erronkak, izaten diala xinplegoak, modulo gutxigokoak, gaitasun gutxigo daude jokuan, eta ez zikloa aurrea dihoan neurri, mundu guzti hori zabaldu itea. Bai, baina gaitasunan lantzeko garaian ere guk ikusi behar den mailakatze bat, esan nahi dut, igual ez ditugu lehenengo erronkatan igual guretzako ez da gaitasun bat divergentzia, konvergentzia, tomar decisiones hori igual ez da. Zagenia inez bintzatzen nire erdi mailako ikasletan. Guretzako lehenengo gaitasunak etzian, oiek? Lehenengoak zian autonomia, implikazioa, orduan bono, lantzen gendun aukera anitzena, bai, baina neurri bat, eta gainea seguruna, ez genitun igual evidentziak eta jasotzen propio hortako, zerbait ikusten baldin bagendun gela, esate genien, ez da? Baina propio evidentziak, guretzako lehenengo erronketako gaitasun potenteak, zialako autonomia, implikazioa, eta gero sartze zian besteak. Bai, orduan kontutan eukire, ez ditugula zertan gaitasun guztik danak lehenengo erronkatik landu behar. Orduan, hori ere ondo pentsatu behar, ze gaitasun nahi dugu, baina bi urte azkau gaitasun nahi lortzeko. Orduan, segun gure zikloa nolakoa dan, igual hasieratik gaitasun guztik, igual horiek ere mailakatu ditugu, eta batzutatik beste eta jutegia pasatzen, edo haunditzen jutegia ez, gutxieneko batzuk lortu dituztenien gaitasun batzutan, gero pasatzea beste batzuta. Horregatik da irakasle taldea hain garrantzitsua, ze irakasle talde horrek oso ondo diseinatu behar du zer nahi dun, eta nola lortu nahi dun. Eta guk ematia olako rezeta komun bat oso zaila da, espezialitateko oso ezberdinak zatelako. Eta irakasle taldeak eta dituzen baliabideak ere oso ezberdinak zatelako. Bai? Eskerrik asko, Felipe, ulertu duzu orduan. Nuria Mendizabala, evidentziak izan daitezke portafoliotan? Bai, evidentemente. Bai, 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 bai. Bai. Beste tresna bat, ha? Azkanean ikaslia be idaztera oitu behar dugu be, bai. Eta portafolio bat, azkanean da, karpeta bat non ikasleak bere
gaitasunetan aurrera doiala, esaten da ben, karpeta bat izan daiteke. Bai? Ta evidentziatan ere importantea da pentsatzea, ze evidentzia behar ditugun zertarako. Ze azkenekotan igual, ba, ja, pixkat eredua ondo sakonago edatzen nahi dan lekutan, ez, ikustitugu irakasleak erotuta, evidentzia jaso, azkeo kriston evidentzia pila, eta gaztak igorrekin zein. Ondo pentsatu ze evidentzia behar ditugun, eta zertarako nahi ditugun, eta evidentzia horiek guk, jumar degun bila, edo ikasleak emango izkigun. Vale, ze portafolia ia adibidez tresna bada gu bila ez juteko. Ikasleak ematizkigute. Vale, orduan, kontu ez da, gaitasumak izko milioi bat evidentzia ukitzia. Ze gero idena kudeatu inberda. Orduan, berriro, irakasle taldeak elkarrekin pentsatzia, bueno, gaitasun hauek lortzeko, ze evidentza behar ditugu. Eta jarraituko duen ikaskuntza prozesutik nun topatu ditzakegu horren evidentzia garbina edo argina. Ez? Ba, ez dakik jo dezagun, komunikazioa iala lantzen, gaitasun bezala. Ba, komunikazioa nun, ba, segurena fase guztita, baina une oro, ez, 25 ikasleen gelan, 20 ikasleen gelan, une oro danai behide ezin, orduan, ze fasetan gaudenian, ba, ez dakit, adibidez, Ba, proposamenak aurkezten nahi dianian beraien artean, edo informazioa bilatzen nahi dianian, ba, ikustu eulako komunikazio informal horien nolakoa dian, proposamenak partekatzen nahi dianian, eta gero, ba, bukaeran, aukestuko lako lako dokumento bat, eta dokumento hortan, ba, ikusi ezaketelako idatzizko komunikazioa nolakoa, adibidez, adibide simple bajartza dati. Baina momentu oro gaitasun guztik erotitea. Bai, bai, bai. Ikasle pila badazkau, bide lagun izan behar dugu, orduan, ba, askotan ez gaude bi irakasle gelan, orduan ezin dugu aion behatzen, laguntzen, beharrezko galderak botatzen zirikatzeko dana batea aiteko, ba, dano gea, Superman da Superwoman, baina horrek ere bere neurria du. Bai? Orduan, bueno, ba, ze evidentzia nun jasoko ditut. Eta nik jasoko ditut, nik esateten da irakasle taldeak. Irakasle taldeak jasoko ditu, edo ikasleek emango izkigute. Kasu hortan portafolioa izango litzake ikasleak jaso beharrekoa, Bai? Bai. Askotan ez, trabajo en equipo, esate, taldeko lanen nahi denean. Guk evidentzia ditugu, bai, baina ikasleek bai. Claro. Orduan, bueno, ba, hori da, guk sortu behar deun entramadoa hori da, ezta? Vale, Angela, parametro guztiak ez badira agertzen, zenbateraino bidatu edo zuzendu behar ditugu ikasleak, horiek ateratzeko. Parametro horrek kritikuak agertu behar dira zela bai edo bai argi badaukogu, oza, hau ikasi behar dozue, normatiba hau ikasi behar dozue. Hori ikasleak igual ez da konstiente, normatiba bat ikasi behar da bela, normatiba bat irakurri behar da bela, edo normatiba horren barruan ibili behar dela sakontzen, ez da? Orduan espada agertzen, guk forzauen beharko dugu, hori, Angela, bai? Hori importantia da, eta gutzako kritikua baldin bada, porque izan leike normatiba hori ikaskuntzen baitz horren barruan dagon ebalazio irizpide bat baldin bada, normatiba landu behar izana, bai? Hori importantia da gertzia, nik uste dut. Bale, nina hori normatiba esan dut, baina beste edo zer izan alda, Ta, ero, eoten dia beste batzuk, ba, igual ez dianak hain potoloak, eta guk badakigunak, ba, parametro potoloiek edo kritikoiek lantzen azten dianian, bide hortan sortuko zaizkienak. Bueno, ba, utzi lasai, egia da ere ez dala berdina, lehenengo mailako hasiera edo bukaera, edo bigarrengo mailako hasiera edo bukaera, ez da? Hor ere, ba, geroz eta aurreago dihoazin, pues, parametrotan ere eskua suelto gutzi ezakezu, eta bueno, hau ez dute topatu, baina gero topatuko guen. Hor ere, guk ikusi behar dugu, ba, ze ikasle azkauna horrean, baina kritikoak dianak, horiek hasieratik garbi hon barte, ze bestela, ba, ez dakit, ba, gu egon gaitezke pentsatzen, ikasleak, ba, ez dakit, landuko guela, ez dakit ze material, pieza bat iteko garaian, eta beraiek detektatu ez dutelako material horrekin lan nahi behar dutela, ba, beste material bat, beste material bat erabiltzen dute, ez da, beste aukera batzuk. Bizka galdera horrek guk forzaube bai etxen duguz. Osa, ikasliak dakie hasiera baten, ba, por ejemplo, ba, lehenko mailan, lehenko egunian ez dakize, por ejemplo, ni niri ara junta, zenbat tuberi klase dago zen. Tuberi materialak esan dut, Izan alda kobria, izan alda burdinia, izan alda burdin urtua, izan alda altzairua, orduan ikasle horrek ez dakize. Baina, bueno, atara aldou hori ikasleeri. Bale?
Eta Ainhoa Nazarezen aplikazio erabil daiteke planifikaziorako Trello bat izan alda, Gantter bat izan alda, Excel horri bat go preparatuta daukoguna ikastetxean seguru planifikatzeko ez dakiz ema taula daukozuela, ez da? Ba, pizkat, txukundu, simplifikatu, ba, batez berdin mailara simplifikatzen dozue, ba, batez behin importantina da planifikazioan, bat ikaslia ez dago itxuta planifikatzen, orduan hori landu behar dugu, bai? Gero beharrezkoa dalako planifikazio bat etxeko. Eta bigarren esango litzake, horren jarraipenen bihar dago. Bai? Ejekutatzen dauzen momentuan, horren jarraipen, egindako planifikazio horren jarraipenen bihar dago. Eta hori da planifikatzen ikastia. Planifikatu eta jarraipenen. Gustot hori dela importantia. Eta Trelloak dauka esinplia dela, ez? Bai. Banatzeitu lanak, egiteko daudenak, egiten nahianak, eta bukatuta ditugunak. Olako banaketa bat, ite, okerrezpana hiru mailakatzeo, eta orduan erresa da, gero badaude beste batzu, ba, Gantt eta olakoak, igual beste konplexutasun badutenak, ez? Ba, sekuentziak eta bar, antolatzeko aukera emate izutenak, ez? Ba, ze, klaro, planifikazioaten ez da bakarrik ze ekintzain bardian, baita ze ordenetan. Ba, batzuk sekuentzia badakate, beste batzuk paraleloan indaitezke, eta hori importantea da ikasleik detektatzea, ba, lan hildo baten ataskatzen dianean, abitu, ba, hemendik ezin dut jarraitu, ordu nahuen ezin dutin, nahuen ezin dutin, baina beste hau bai. Bale? Ordu, bueno, badaude, bueno, segun ikasleik zegaitasun dituzten, ba, tresna simpleguak o komplexoak, baina Trellok egia da, ba, aukera bi matizula nahiko modu simplean, iteko, bai. Oaindik hau edazkat pendiente, hauek esku artian ditugu, eta hauekin nahi gea, eta hauek ja bukatuta ditugu, ez nahiko modu simplean. Eta eskuz behal da, postitakin bai, behal da, nik ikastetxe batzutan ikusi dut panel baten, zer da honetxeko, eindakua, eta eindabera. Jotea postitan leku saldatzen. Postitan leku saldatzen doiaz, por ejemplo. Hori italiarretan edo oso, oso bideragarria da, bai? Eta besterik, nekane, bai, bai eskuragarri eukiko dozue. Segurun astelenian edo pizkataziko gara bidaltzen, batez be, koordinatzaileen bitxartez bidalduko dugula, uste dut? Bai, saio guztik, bai. Saio guztik grabatu dira, astelenetik ostiralea dauden guztik grabatuko dira, ordu ningo deuna da hori YouTubeen eskura gari jarriko deu, koordinatzaile bidalduko izkizeu danak, eta saio bakoitzian parte hartu dezutenei, zuek parte hartu dezuen saiokoa baitaren. Baina, bueno, ba, askotan igual gerta daiteke, ba, banatu indezuela, ez, ikastetxe batutan banatu indezuela, eta batzuk jundia batea, beste batea, ba, danak denetan ezeoteko, ba, beste gozatzu ditugulako iteko. Edo interesgarri iritu zaizue, ba, lantalde batekin lantzeko eskura garri ukiko ituzue, baina beharko deu, pues, oguntxo batzuk, pazientzi fiska, ba, bihar bukatuko ditugulako saio, eta bain buru belarri gaudion ta, eta astelenetik aurrea, ba, ikusiko deu nola publikatu, ba, egun pare batetan edo, eta koordinatzaile iritsuko zaizkizue danak. Baina, ia zuek ikusi. Bai. Eta ese bez, hau ze izan da esan nahi, konta nahi gendun historia, bai? Histori, espero dut, histori politxa izatia, bat ez behar zuntzako baliagarrisa. Baliagarrisa nahi dut esan gero erabiltzeko aukera eukitzeko, bai? Espero dut, zuen erronkako betzeko balizo izatia, bai? Eta seguruna bidian ikusiko gara. Eta animo, animo kriston lan nahi jensa ozela mensajia bialdu nahi dugu barriro. Oso arroga ozela zu egitzen zarozen lanagaz. Eta benga, gitxi falta da, ia zorrunbilo honetatik COVID eta bestiare harin-harin pasaten garin, eta oporra laster retorten dira zen. Espero dut, Ba, urrengo batera arte eta ondo izan da, baki zuen unga ozen, Galderaren bat edo zorbait bihar badozue, zuen koordinatzaileen bitxartez edo edo badaki zuen unga ozen, ba, korreoratu, korreora bialdu eta jazta, bale? Jo, eskarrik asko dutia itxik eta placer bat izan da. Nahi txamutu egon, hemen berbain joan bakarra guxan garata, bale? Orduan animo eta urrengo batera arte. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Aio. Igual la matan.